Bestak beste goi mailako bertsoei buruz hitz egingo dugulako, goi mailako bertsolari buruz hitz egingo dugu, eta goi mailako bertso saioei buruz hitz egingo dugu. Ja bagoazelako finalerako bidean bertsolari txapelketa nagusiko, 3. final aurrekoa izango da, Maule Lestarren, biharri izango da, horri buruz hitz egingo dugu, eta aurrekoetan gertatutakoa, eta telefono mugikor guztietan bagabiltz bertsuek entzuten izen batzuk aipatzen horri buruzko gogo eta egingo digu Josu Goikoetxea zelan ez, baina horretik Xumai Murua, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Geure gonbidatu zara gaur, bertsulari Lagunak Elkarteko lehendakaria zara, eta esan daku iparraldera, barriro be Maulera, bertsulari txapelketa. Bai gorrin izan ginuen lehen saioa, eta orain final aurrekoekin Maulerat goaz, eta 3. Donibane Loitzunen hartzeko paradaukanen dugu, beraz guretzat ohore bat txapelketak 3 lurraldeak zanpatzea, eta hortaz gozatzea guziekin batera. Hori da, Nafarroa beran hasi, joan ginen Zuberora joango gara, eta gero esan daku Donibane Loitzunen izango da. Zehazki leku hauek badute esan nahi berezi bat Xumai, zergaitik aukeratu dira? Bistan da, Baigorrin hasteko urtero bada elkarte bat, bertso saio bat baino gehiago antolatzen dituena, eta azkenean bertso eskola ere badugu bertan, eta topaketak eta antolatzen ditugu, beraz bertso eskoletako aurrentzat eta bertso zaleentzako Baigorri erreferentzia bat da. Eta Maulen, bistan da, Mauleko bertso eskola izan helduena, eta aurrena Maulen bertan ez dugu, baina Alozen eta Soiutan badira bi bertso eskola aurrekin, beraz hor ere ibilki dira Siberuan aurrak bertsotan, eta beraz Maule bertako herri nagusia izanik, eta han urtero gutienez bi bertso saio herriko bestetan antolatzen dira. Egun berean badira bi bertso saio, bat eguerditan eta beste haratsean, beraz Maulen ere indar handi bat bada bertso zaletasuna bultzatzeko. Eta Donibane Loitzunen, bistan da, bai bertso eskola, bai jadanik Silabako txapelketak ere antolatu izan dira jaialai hortan. Eta beraz aurten lehen aldiz Euskal Herriko txapelketa iritsiko da jaialai hortarat, eta segur harrera beroa eginen diola Donibane Loitzunek ere. Bueno, horri buruz, hitz egingo dugulako zurekin Xumai, Silabari buruz, egin genion jarraipena, iparraldeko bertso txapelketa horri, bertatik bertsolari iritsi dan finalerako bide honetan txapelketan nortzuk sailkatu ziren, esaten zabiltze, aurrak, bertso eskolak, bertso zaletasuna, nola dagoen horri guztiari helduko diogu, arratsaldeon Josu Goikoetxea. Arratsaldeon aspaldiko partez. Josu Goiko, esaten zut Goikoetxea. Bueno, Goiko nahi dozuna. Edo Josu, bai, edo Goiko. Zeure falti edakot, ez atozenien? Bai, bueno, jazto, konpondu dugu hori. Konpondu dugu hori da asko maite zaitzutela. Eta oso ondo analizatzen dizkidazula gauza guztiak. Bueno, ikusteko da hori. Maulen jarrita, ez dakit nondik hasiko gara, nagian Maulen zer ikusi izango dugun bihar? Bai, saio, bikain bat, 3 txapeldun hor tartean, Gaztelumendi Etxaunleku eta Julio Soto. Eta beste 3 bertsolari izugarri honak, Beñat Iguaran, txapelga aurreko saioan oso lan hona egin zuena, nire Alustondo, nire kartzelako onenetako berak egin duen, egan dira onak ere bai, baina ark egindako asko gustatu zitzaidan, eta Nerea Ibarzabalek, mundu guztia txunditu duen bertsolari bizkaitarra, 23 urterekin, ez dakit ikasten da zan, ezta? Dana emateko eta dana egiteko daukana txapelketa honetan. Egia esan kartela ikaragarri eder geratu da, Xumai, edozein final aurrekora joan da sekulako maila dau. Sarrerak eskuragai daude, biharko final aurrekoarenak? Egia esan ez dut azken datu zehatza, baina bertsosarrerak.eusen sartuzkero ikus daiteke, jan oraindik gelditzen den edo ez. Poz emango lidake, sarrerarik ez dela entzungo banu, baina badut uste oraindik geldituko den baten bat. Bertsosarrerak.eusen seiak arte eskuragai daudelako eta bihar bestela lehiatea ere zabalduko delako 3etatik aurrera. Bai. Eta ipatuko dizu eta nobedadi delako sarrerak ditugula, pertsona batentzat, 2 sarrera, orduen sarrera bikoitzak zozketa egingo ditugu, hortxe da, zagon bestaldien zaudetenok. Pariko danatan ikusten bertso txapelketarekin zer gertatzen den. E-mail bat bidaltzeko eskatuko dizuet interesatu zuenok, e-mailak pilatuko ditugu eta gero azozketa egingo dugu eta zuetako baten bat, sarrerarik ez dagoelako, abenduaren 17ko final horretarako, zuetako baten bat joango da, nahi duenarekin, orduen, atematek e-mail bidez jasoko ditugu zuen eskari horiek.
Sarrerak agortuta, Josu, ikaragarri datorrelako txapelketa oso ona bizitzen ari gara. Bai, txapelketa izugarria, jente asko saioetan, Bastidako aretoa bete egin zen. Irungoak bikoiztu egin zuen Bastidakoa, hartalekuk 2000 lagun edo uste izan ziren, eta 1000 inguru Bastidan. Ni lehenengoan izan nintzen, zuzenean ikusten, eta beste etxetik entzun nuen. Eta ikusten da, esango nuke, Irungo adibidez, bek txiki bat ere izan zela. Final aurre baterako 2100 lagun, emozioak, bertsoak amplifikatu egiten direlako plaza batean. Eta, izugarrizko saioa egin zuten bertsolariak, eta baita Bastidan ere. Naiz eta Bastidan pixka bat, eta bertsolariak beraiek ere aitortuta saio bukaeran, pixka bat lotuta ikusi genituen zenbait bertsoalditan. Naiz eta, gero, bertsoaldiak errepasatu ditut, eta izugarrizko bertsoaldiak utzi zituzten. Izugarriak. Egia da, han, bertsolariak esan zidaten, ez dakit horrek eragina izan zuen, baina aurrean bazeukaten alako ate irtera bat, eta publikoa zeukaten izkinetan. Eta ez dakit horregatik azul horri kantatu ziotelako edo, pixka bat despistatu edo ziren. Baina gerora, berriro, bertsoak aztertuta, hainbat bertsoaldi bikain utzi zituzten Bastidako bertsolariak. Bastidatik sustraiko lina azpimarratu, eta... Sustraiko lina, jaunda jabe eta puntu gutxira, bi puntu eta erdira. Igorre Lortza. Biek egin zuten saioa, saio bikaina, sustrai, bai, nabarmen, ez nabarmen, baina bai gainetik ikuskita egin nuenan izan ginenok, bere bakarkako lana, aipatuko nukenik batez ere, bere bakarkako laneko bigarren bertsoa, goitik berako bertsoa izan zen, zoragarria. Igorrek ere doinu berria ekarri zuen kartzelakoan, behar bada lehenengo bertsoan iez egin zuen zion pixka bat doinuak, eta horrek ez zion lagundu gehiegi zera lan horretan luzitzen, baina bigarren eta hirugarrenetan bai berriro heldu zion doinuari eta ondo bukatu ahal izan zuen. Azteko Bastidako saioarekin. Niretzat, bost bertsolari izan ziren oso lan egin zutenak, Naikari Gabilondok ez zuen bere eguna izan, arazoak izan zituen Estarriarekin, baina Agin Laburuk, Jon Euriak eta Jon Martinek, aipatu nahi dut, Jon Martinen lana txapelketa honetan, ze asko gustatzen nahi zait egiten ari den lana. Eta sortziko nagusian, bai berak eta bai Igor Lortzak egin zuten lana, kazetarien, pixka bat, beraien lanbideaz pixka bat nazkatuta duen bi kazetarien lanetik, paperetik kantatu zuten, eta gaur berriz entzun ditut bertsoak, eta, zoragarriak dira. Sortziko txikian sustraiko linak eta Naikari Gabilondok egindako aipatuko nuke. Hortxe topatu zuen pixka bat Naikarik bere lekua, bai aurrekoan eta ondorengo lanetan ere, puntu erantzunetan esan txartu ibili, baina pixka bat aurreko final laurdena bikain eginda gero, hemen ez zuen bere lekua aurkitu, eta lastima izan zen. Bertsoaldia han ofiziorik onenetakoa Jon Euriak eta Agin Laburuk hamarreko txikian egin zuten izan zen. Hor zaharretxean maite minuta dauden bi adineko bi personaren paperean kantatu zuten, eta hor asmatu zuten bete-betean publikoaren gana heltzen, eta oso bertsoaldi divertigarri osatu zuten. Bastidako bari buruz hori, bestak beste sustrai ikusten gabiltzelako eta galdetu nahi dizut hau lehiaketa batalako, txapelketa batalako, sustraiko lina silabako irabazlea, izan zineten oholtza gainean, sumai bebai, sekulako maila erakusten ari da sustrai, amets be hortxe daukagu, sartzekotan, eta esaten gabiltzena, Maialen Arzailuz, ere Puigdemonik kantatzen ikusi dugu, leku guztietan Irungoa berehala ikusiko dugulako, Odei Barroso, Miren Artetxe, izen garrantzitsu asko. Bai, gure ordezkariak beren marka uzten ari dira txapelketa honetan, egia da, kantitatez lurralde urria gara txapelketan, baina aldi beran kalitatez sentitzen da, horrat iritsi direnak beren lekua merezita dutela, Maialen, Miren eta Odeitaz ari naiz, zeren sustrai eta ametsek ez dute gure lurraldean beren lekua irabazi beharrik, finalera iritsita beren lekua baitute. Ipar Euskal Herrian azkeneko 25 urte ingurutan egiten ari den lana ikaragarria da. Nik gogoan daukat, Xumai ere zera, txikia zala, bertxotan nola egiten zuen, hitzatik hortzetan eta azaldu izan baitzen, garai hartan. Eta, egindako lanak bere fruituak ematen ditu azkenean, eta azkeneko silaba izan zen saio bat, ikaragarri ona, publikoak ere hala hartu zuen. Eta, aurrera begira, holako esperantza eta baikortasun batez hartzeko moduko kalitatez eta kantatu zen duten, eta zoriontzekoa da, eta lan onaren fruituak azkenean ikuste dira. Eskertzen dut hori entzutea behintzat, baina egia da, Mila 1980an sortu zen gure elkartea,
eta ordutik lehentasuna hori izan da transmisioa, ondorengo belaunaldiei bertsolaritza ematea, eta hortik bertso eskolak dira gure lanaren ardatz nagusia, sustapenarekin batera, bertso eskoletatik ateratzen garen bertsolari berrioi, plazan ere leku bat sortzeko xedearekin, ez? Baina gaur egun hori 30 bertso eskolatik goiti ditugu, antxu 300 aurri bilki dira bertso eskoletan Lapurditik Siberurat, eta hori badira zenbaki harrigarriak, 500 kaslerekin ari gira lan hori ere ematen, eta agian etorkizunean hola segitzeko para daukanen dugu. Horrek daukan garrantzi guztiarekin, sumai bai, ezta? Bai bertsozaletasunari dagokionez, belaunaldi gaztiek hurbiltzen baire horrek dakar urte batzutan behintzat osasun ona izan dezakela bertsolaritzaren kontu guztiak eta hizkuntzarekiko garrantzi hori, ezta? Euskararen edapenien be bai. Guretzat baitezpadakoa da eta sentitzen dugu halako arrakasta ez da bakarrik bertsoa erakargarri zaielako aurrei, baizik eta eskolaz kanpoko jarduera bakarrenetakoa da euskaraz, eta parada euskaraz aritzeko, euskararekin gozatzeko eta euskaraz jostatzeko bertso eskolak eskaintzen die. Toki batzutan antzerkia bada, dantza ere, baina dantza herri batzuetan frantsesez egiten dute, pilota ere leku batzuetan frantsesez izaten dute. Aldiz, bertsolaritza ez da euskaraz baizik izaten ahal, eta orduan ikastolez gain, ondoko belaunaldiak euskalduntzeko lana serioski, besteak ere serioski ari dira, baina edapen gehienarekin behintzat gu ematen ari gira. Hori da, esaten zabiltzena topaleku bat, eta topaleku bat, badakizuna euskarazko gune bat izango dana, bertsolaritza horrela dalako, aurrek askotan esaten gabiltz, familiare badakarte, anairen bat, arrebaren bat ikusten doana, gurasoak horrek egiten duelako, komunitate bat sortzen duelako, eta hor Josu dabilen esaten ez da, urtietara nabaritzen delako betetzen direla, frontoiak betetzen direla eta kiroldegiak bete egiten direla. Bai, eta gero, bestelako esparrutara ere, hona delako, bertsolaritzan ibilitako aurre edo gazte bat, bestelako esparrutan ere, hizkuntza tresna gisa emango du, bestelako kontua da, bera bertsolari ere bada, Odei Barroso, baina rapean ere, izugarri taldean, bizio taldean, beti aipatzen dut, asko gustatzen zaidan taldean. Baina ez bakarrik hor, irakasleak sortzen direlako, idazleak sort ditezkelako, edo zein esparrutan dabilan jentea sort ditekelako. Dudik gabe, bertso eskola bat formakuntza gune bat da, formakuntza ez bakarrik bertsotan aritzeko gero, baizik eta norbere burua jendaintzinean edo zein egoeratan hitz egiten, lasai egoteko, eta beraz bertso eskolatik pasa den aurrak bere ganatzen ditu, hainbat gaitasun, beste edozein alorretan berriz erabil ditzakeenak. Gure alabatako bat, hasi da orain bertso eskola baten kostata, Bilbon bizi garago, eta gure realitate linguistikoa ere ez da oso erraza, eta horre pozik gaude. Aita pozik utzi duen. Egin behar dugulako, gaiei buruz hitz egin behar dugu, berehala Irungo finalaurrekoari buruz berbetan hasiko garalako besteak beste, hitzetik hortzeran ikusgai izango duzuena, leku guztietan entzungai izen bat agertu dalako, Maialen Lujanbio galdetu behar dizut, Josu horri buruz, momentu baten, esan duzu, Bastidako bertatik bertara jarraitu nuen, Irungue telebistaz ETB lautik, biharkoa bebai, zuzenien jarraitzako aukera dagoelako, Aitzol Barandiaran eta Usu Alberdi daude esatari lanak egiten, Usuek esaten zuen momentu baten Maialenen amaitu eta gero, ariketa gainditzen du, ematen diote, gauza bati, gai bat ematen diote, da gaia gainditzen du, ikaragarria da, leku guztietara iritsi zaigu bebai, eta telebistako promoarekin amaitu, esango dugu aulkilokoa ere, ikusgai dagoela, programa horria Edurne Azkarate eta Andoni Egainarekin astelen gauetan, orduen egia esan, bertsolaritzaz gozatzeko aukera Euskal Telebistan. Irungoari buruz? Bai, zer esan, Josu? Beti gogoratuko du Irungo saioan Maialenen bakarkakoa gaitik. Hori, WhatsAppez izten zaizkizunean Maialenen bertsoak, edonen bertsoak, da seinale zerbait gertatu dela hor. Eta nire WhatsAppean berehala, egon zen transkripzioa eta bertsoak ere bai. Izugarrizko bertsoaldia.
Ohituta gauzka honetara Maialenek, aurreko txapelketatan ere egin izan ditu alakoak, bakarkako markatzaileak. Oda, txapelketa bat markatzen duten bertsoak, izan ziren lehengo unikoak. Bueno, stop bat ere egin behar dugu, txapelketak aurrera jarraitzen duelako, Maialentzat ere bai, beste bertsolarientzat ere bai, eta guretzat ere bai. Oraindik bertso asko dauzkagu entzuteko, eta nik espero dut, aurren besteko bertsoak ere entzuko ditugula. Maialen nautik edo beste bertsolari Bueno, bestak beste lankidek esan didatelako, baina osorik entzun behar dugu, esan diote, hemen hitz egin egingo dugulako. Hitzetik hortzeran ikusteko modua egongo dalako, domekatan iruretatik aurrera gozagarria. Bestak beste, zergaitik izan da hainuna, zergaitik hainditu du ariketa hori, zer nahi baso azpimarratu bere kantalditik, eta ez dakitxau oso ona den Maialenentzat, bai, agertu da, foku guztia bere gainean jarri da, ze ondo historia, eta txapelketa berentzat hasi egin da. Bildurrik, Maialenek badaki olako egoerak, arreta egoerak gainditzen. Ez dakidana da, bertsozaleok ere, lasaituko garen eta txapelketa lasaitasunez eta berriro ez zerotik, baina bai, bueno, baretasun batetik ekiko berriz ere txapelketa entzuteari, ez da? Ustot komenigarria dela. Txapelketa saio epaitu behar da, puntuatu behar da, entzun behar da, gozatu behar da. Eta ariketa finalera iritsi arte, ez da? Beraz, bueno, hori gero txapelketa guztiaren errepasoa egiten dugunean, seguru, Maialen bertsoak horri izango direla, baina bihar mauleko bertso saio bata, eta bertsolariei ere errespetuz da begiruna zor diegu, eta bueno, haiek entzutera joan behar dugu. Maialen ez zergatik, nik uste Maialenek badakila aukeratzen, bueno, ez dut esango, badaki bertsoak josten, badaki arrazoiak, hori denok dakigu nola zelako gaitasun duen bertsoak osatzeko. Baina nik uste dut Maialenek dakiela gaiaren bakoitzerako momentu ere aukeratzen. Eta, bueno, hemen generoaren inguruko gai bat badago puri-purian, behintzat inguru batzuetan. Eta uste dut jakin zuela, beti ere bikaintasunetik, modu oso finean, oso gustagarrian, hori ekartzen bertsozaleari, belarrietara. Izan ere, bertsozale askok ez baitu gai horren berririk. Maialenek asmatu zuen nola ekarri ulertzeko moduan azaldu zion bertsozale behar bada ez hain ohitu horri. Nik uste dut hor ere badagoela Maialenen maisutasunaren erakusgarri bat. Eta, bueno, bertsoak zoragarriak dira. Hiru azkenak dira ulertzeko pixka bat, zera nerege gaia zen, dena ondozi joan argia piztuen arte, ez da? Eta lehen komentatzen Xumairekin, ez da? Denak, bueno, ohe kontuak edo tortzen zaizkigu gogora, logelako argia, piztu, ez piztu. Hor, bueno, Maialenek hartu zuen, ligatu den persona batena, baina sexu zehatzik ez daukana. Eta bere azkenak botako ditu, nere garrira begira zaude, enaiz uste zenuena. Bigarrenak osatu zuen, gizona eta Andrea nauzu, ez Andrea, ez gizona. Nere inonez egon nahiaute da zure ezin egona. Horako hitz joko bat, marabillosoa dana. Eta bukatzeko argiera bueltatuz, itzali ezazu argia eta utzi azalari ikusten. Bueno, da biribiltze bat zoragarria. Kantatu zituen bertso hauek, utzi itzagun hor, eta gogoratuko ditugu gero. Bihar maule. Bai, hausnarketa interesgarria dalako bai, argi dau, Maialen Lujanbio izango dela, momentu honetan bertsolaririk onena taikue, azkarra da Maialen, azkarra da beste gauzaskoa egiten bai, analiziak egiten, edabidekin kolaborazioak egiten dituenien bai, baina azkarra guztiak dira. Bertsolari izateko azkarra izan behar zarelako. Besteak beste, egia da, Xumai, bertsolari izateko azkarra izan behar da gauza askotan bai, eta oso jantzia izan behar da gauza guztietan. Bai, gaur egungo bertsolarit, lehengoa ere azkarra izatea zen, baina hori momentuan azkarra deia abiaduraz, arrunt denbora gutian behar baitzaio gaiari itzuli bat baino gehiago eman, eta azkarra jakitatez, behar baita edukiz jantzi erraiten duzuna, eta hortarako mundu zabala ezagutu behar da, eta barneratu behar dira hainbat gai, hainbat alor, norberaren egunerokoak bortxasunkitzen ez dituenak, behar da mapa bat zabaldu eta elikatu hainbat lekutatik eta albezain jantziena iritsi taula gainerat. Esaten abiltzelako izen batzuk, Maialen aipatu duelako, baina sustrai buruz hitz egin dezakegu, Ametxe datorren izan gertatzen den, buruz burukoan, 2013,
ikaragarria izan zelako bai. Itxaroten, jakin arte nork irabazi zuen, ate guztiak zabalik zeudelako bai. Hori ederra da bai, bat ez dagoenin oso gainetik edo ariketak eta teknikoki erabakitzen direnin gauzik, hemen nik esate baterako bertsuek bihotzetik entzuten ditu dalako, orduan bertsu batzuk asko gustatzen zaizkit eta esaten didate, ez, baina bertsu egin du, edo poto egin du, edo ez da hain zuzena izan. Orduan, zabalik dagoenien guztia, ze ederra dan da zenbat gozatzen den, ze emozio daukan honen guztia. Eta kontuan izan behar dugu, final egun azkenen batean, bi bertso saio direla. Eta batean ondo gontzintezke eta bestean pote egin. Edo zer gertat liteke, nik usteko nago, amets seguru nago izugarrizko lanketa egiten ari dela. Seguru. Eta gogotsu izango dela. Ametsi bertxotan egitea gustatu egiten zaio. Eta seguru nago gogotsu egongo dela. Maialen izugarri dator. Baina beste bertsolari batzuk ere badaude hor. Nik ez dituzke besteak baztertuko. Egia da Maialen plazan eta txapelketan lehenengo saioan bikain da bilela, baina beste bertsolariak ere. Beste izen batzuk eskatuko dizkizut. Josu, aurretik, ametsi buruz galetu nahi dizu delako, Xumai gertutasunez eta lagunak izan da, buru azkarrei buruz hitz egiten hasten bagaran, Ametsar Zailuz ikaragarria dalako horretan. Buru azkarra eta ametsen kalitate handi bat kantari azkarra ere. Eta harrigarria da, ze bertsoak josten dituen, ze abiaduratan. Agia esan, hori bakarkakoak aipatu baititugu lehen, bakarkakoi ekarri zaien gestu bat izan da doinu motelagoak edo pixkat doinu luzeak eta beraz kantu erritmoan ere pixkat pausagune batzuk gehitzea eta duela 4 urte Ametsek behintzat ekarri zuen beste ez nuke iraultza bat denik errango, baina bai pixkat aldaketa txiki bat edo bere ekarpena txapelketarin ere ustez duela 4 urte izan zen, bere kantakera biziari doinu laburragoekin kantatzen ausartzea eta bakarkakoetan bortxaz 8 errimako doinuak hartzera jo gabe, 6koan egonez, 10ko handian egonez, behar dena errate erreusitzea eta aldi berean HT bat iduri du. Hori da. Eskertzen dalako bai, oso urduri jarri aldabe bai entzuten dagoena. Azkenien maite zuzelako eta nahi duzu dena oso ondo joatie. Josketa lan ikaragarri egiten dutelako. Batetik bestera, pieza guztiak enkajatzen dutenien, eta papelaren gainean irakurten duzunen esan dutena batien, esaten zelako posible da, eta horretaz gozatzen ari gara.